Gasolina garestegi alda, autoa duen edonork baietz erantzungo luke. Baina petrolio ekoizle izan ez gero, kontrakoa da erantzuna. Hainbat urtez, upela $100 gora kobratzen eritu ondoren, ekoizleek kezka handiz ikusi zuten prezioa miltzen hasi zela, 2014ko udan edo. Iazko urtarrian jo zuen bea, $27. Urte eta erdi lehenago balio zuenaren laurdena. Petrolio merkea ez da kasualitatea izan. Saudi Arabiak etaren aliatuek bilatu dute. Zergatik? Estatu batuetatuko fracking bidezko ekoizleak itona izituztelako. Prezio batetik behera ez dielako errentagarriak. Baina frackingekoek uste baino gehiago iran dute eta azkenean petrolio merkeak arabiarren poltsikoak ere zulatu ditu. Hori ikusita, iazko azaroan erreakzionatu zuen lurralde petrolio esportatzaileen erakundeak. Errusiarekin batera produkzioa 1,8 milioi upel murriztea erabaki zuen. Eta erdizka lortu du helburua, upela $50-$55 igozelako. Baina prezio horretan dagoeneko errentagarria frackinga eta berriro ekoizpena gehiegizkoa denez, murrizketak losatzea erabaki du kartelak. Funtzionatuko aldu, hurrengo asteotan ikusiko dugu, gasolindegira bisita egiten dugunean.